Kuke ataungo ipuin ezagun hartu gendun, Masajonena eta Martinena, eta gure helburua izan zen batez ere ipuin horri zabalkundea ematea. Orduan gure berzioa etzan izen beste pertsonaiak aldatzea, baizik eta bertako ipuinean agertzen ziren elementu oinarrizkoenak edo hartu, hoiei bizia eman, pertsonaia bihurtu, eta lagurtu, testua lagurtu eta irudiarekin batera elkarrekin harremanetan jarri, eta gero esperimento moduan, tailerra zelako eta aukera zegoelako, egin genuena zen pixkat atzeko aldean, pixkat euskaraz ikasten ari direnentzako, horri alde bakoitzean edo irudi bakoitzarekin ze testu doan edo testu horren muina labur bildu gendun esaldi banatan. Ilustratuta, berria probatzeko eta gogoan eukan eta oso hartu nintzen, oso Ibandak esan duen zela oso biro proiektu izan genuen, Arkaitzkano eta Inesi Ulantz gidari zirela. Neri begoa tokatu zitzaidan bikotekide bezala eta hasieratik ondo moldatu ginen. Gustatzen zitzaidan bere lan egiteko modua eta ipuinarekin ez genuen. Inesik eta Arkaitzek eskaini zizkiguten ipuin tradizional batzuk haiek ere nahi genituen moldatzeko, baina nik jau oso neure ganatuen neukan eta honekin hasi ginen eta horrela da sortu zen. Niko, nire gustatu zaiten ditunia eta bero marrazteko zenorian divertitu nintzen naunitz, ikusten bali dut, hauek erran dute, nik uste ez dakit, berba da irudiek, edo nire lan ikuste dela testuaren nire irakurketa. Eta ikusten badire irudiek, badire hortik historio paraleloak, baina akompainatzen dutena testuak. Hor, tipikatu dira.